Euskaraldiarekin lotuta, nahiko dituzke nik ere neure ekarpenak eta hausnarketak egin. Azken finean, ogasun profesionalak garenok, hainbat muga ditugulako egunerokotasunean euskararen erabilpenari dagokionez, maila akademikotik hasita, euskaraz ikastea gaur egun ez dagoelako bermatuta, eta horren harira saiatzen garelako, gutxienez gure aldetik, ahalik eta ekarpen handiena egiten, eta eskubide hori bermatzen. Baina aldi berean ere bai, euskara dauzkan muga horiek kontuan hartuta, zaila egiten zaigulako, behin akademikoki maila bat eskuratzen dezunean, gizarteratzerako garaian, ekarpen horiek benetan, ikasketa horiek benetan naturaltasunez erakusteko, ez? Horregatik, saiatzen gara unibertsitatean guzti hori asko normalizatzen, hiztegi teknikoak euskaratzen, normaltasun giro bat sortzen, ikasleek ere ikusi izaten etorkizunean, bereak izango direla motor nagusiak etorkizun hori eraldatuko dutenak, eta horregatik saiatzen gara pixkat ekimen eta intentzio on guztiarekin hori bultzatzen eta irakasleak garenok ikasleengan protagonismo hori sustatzen eta indartzen. Euskaraldiari dagokionez, nire kasuan aho bizien papera beteko dut, egunerokotasunean nahiz eta saiatu, zaila delako normaltasunez euskara erabilera hori bermatzea eta gutxienez egun horiek izan daitezela berme hori indartzeko eta naturaltasunez handik aurrera ere bai egunerokotasunean erabiltzeko. Besterik gabe, mila esker denoi eta animo aho bizi eta belarri prest guztioi. Ondo izan!